Bueno, kaixo, Inigo naiz, eta gaurkoan egingo dugu hirugarren adinarako koreografia txiki bat bai, oso erresa, pausoz pauso jarraituko dugu, eta ea zemuz ateratzen den bai, zorte hon eta mugitu etxera. Hartu martxa! Creo que está chiquita. Juntas. Este. Wake just to hear you breathing. Punta. Watch you smile while you are sleeping. While you're far away and dreaming. Este. I could spend my life in this sweet surrender. Venir a punta. I could spend my life in this sweet surrender. Y este. Dos. Lost in this moment forever. Eta zortzi punta. Besoak, gehitu egingo dizkiogu. Doblean,
doble, moral, moral, doble, moral, marcha, doble, moral, moral, doble, moral, moral, pi, va, doble, moral, moral, doble. Zapaldu, bai, lau aldiz, iru, bi,
bigarren zati honi ez dizkiogu besoak sartuko. Ordua, orain, juntatu egingo dugu lehenengo zatia, bigarren zatiarekin. Gogoratzen zara lehenengo zatia nola hasten zan? Badaki baietz. Hartu marcha! Lehenengo zatia, gogoratuko dugu. Lehenengo zatia eta marcha. Lehenengo zatia. Zemorat? Zemorat. Martxa, martxa. Bigarren zatia. Lau, iru, bi, bate. Martxa. Lehenengo zatia. Lau, iru, bi, bate. Orain juntatuko ditugu, lasai. Iru, bi, bigarren zatia. Martxa! Lehenengoa eta bigarrena juntatuko ditugu. Iru, bi, guazen. Bigarrena! Bigarren zatia goaz. Bai? Femoraletik zapaldu. Bai? Femoral piso. Bigarren zatia egiteko. Suerte. Pres. Lau. Iru. Bi. Lehenengo zatia. Bigarrena. Lehenengoa. Bigarrena. Martxa. Oso do. Bestalde baliatu. Zorretu, bai? Badakit asko pentsatu behar dela, lehenengo zatia, besoak, bigarren zatiarekin juntatu lehenengoa, gauza asko dira, bai? Pentsatu, kontzentratu egin behar zeate, bai? Jarraitu egingo dugu, berriro, eh? Lau, iru, bi, lehenengoa! Azkenekoa, lau, iru, bi, lehenengoa. Lehenengoa.
poliki poliki suabe jun gelditzen. Vale. Hartu arnasa. Bota. Hartu arnasa. Gauzatxo bat, inorrez konfunditzea, doble step eta binarekin. Bina, atzetik gurutzatzen da, doble step ez da gurutzatzen, bai? Doble step ez da gurutzatzen. Bina, bai, atzetik gurutzatzen da, bale? Begira, hartu arnasa hemen eta bota borobiltzen. Hartu arnasa, bota borobiltzen. Oso. Banka bat aurrean, beste atzean, bizkarra zuzen, hemen luzatu pixkat. Oso ondo, aldatu. Sorbaldak behean, bizkarra zuzen. Osondo, venga, alde batera. Aldatu beste aldera. Osondo, itxi hankak poliki poliki. Bale, ba, osondo, espero dut gustatu izana. Eta hurrengo bat arte, agur!